Kaixo egunon, ongi etorri irrati saiola. Gaur hemen izango ditugu pirritz eta porrotz. Musika pizkaz jarriko dugu eta itzulka gara. Ja gaude bueltan. Txalo bere bat, pirritz eta porrotzi. Kaixo, zer modu zaudete? Kaixo, ongi gaude. Baina esangi, entzulen galdak hartuko dizkizuegu. Kaixo, norekin hitz egiten ari gara? Kaixo, Jokin nahi. zure zure galdera jokin. Zer gertatu zaio eta kolori? Problema pertsonalak zituen. Baina zara bila. Agian nahi zeira. Egia esan da bota zutelako joan ziren. Beste zerbait esan behar duzu, Jokin? I love the color. Beno, endiarekin jarriko dugu eta zuzendare. Buelta gaude beste galderarekin. Kaixo, berzera? Kaixo, alba naiz. Zenbat urte dituzu, Alba? 5 eta pirritz porrotz maite ditu. Aiziko txaba. Zein da zure galdera, Alba? Benetako zurruna da hori? Bai, egiazko zurruna da. Nola jarri dut zaizu zurru hori? Zeren tomate asko jandu. Bueno, Alba, agur, eta nahi bat duzu horrelako zibur bat, izan tomate asko jan. Bale, eskerrik asko, nik ere jango du. Beno, pentsaren bat bat zaigu. Abesti batekin uste zaitugu, urrengo zaituzteko, urrengo aste arte.